Itzegin dezagun sarek gaur egin duen urtebeteko balorazio horretaz, bai. Lortu duzu hainbat jende zuen ganatzera gainera, eta helburuak ere jarri dituzu udazkenera begira. Bueno, nik uste dut balantze txiki bat egin dugu, gure ibilbidea ez da oso luzea, xumea da baita ere, hor egon dira piko batzuk, Miribillako ekitaldia, junden irailean, gero manifestazioa, gero aprilean burutu genuen asteburu bat ekitaldiz beteta, baina bereziki azpimarratu dugu eta azpimarratu nahi nuke jende anonimoaren lana. Hori da benetan zoriontzekoa duguna, ez? Zeren sare, hilabete hauetan ja zabaldu da eta nahiko sendo dabil 86 herrietan. Eta segurazki gehiago egongo dira. Egun hauetan komentatu deu, bagaude hor beste sareko sorreraren hitzaldiak burutzen. Eta 100 piko ekitaldiak egin dira sareren izenean, eta gero aparte hitzaldiak, aurkezpenak, ordun bai, lana egiten ari da, eta berezikin dikazpin marratuko nuke jende xumearen lana, sarekide anonimoen lana, besteengan ajuten, dispertsioa zer den azaltzen, eta hain beharrezkoa zaigun kontzientzia astindu hori ematen, ez? Zentzu horretan pozik gaude, nik uste dut bide polita hartu dugula eta landuko dugu, ez? Bestaldetikan, bueno, pues eragileekin, partiduekin ere lanean gabiltza, horraiekin gure kezka konpartitzeko ea gai garen datozen urteotan edo hilabeteotan benetan akordio bat lortzeko giza eskubideen urraketaren aurkako akordio bat politikatikat. Eta gero Europari begira jarri gara, ez? Zeren hor ikusten dugu, ari dira etortzen sententzia batzuk, kezka batzuk ikusten dira, justizia komisariak eskatuta dago, Estatu Espainolean egiten den, kondenen konputua nola egiten den, eta esan du begiratuko dutela, sententziak daude. Orduan gure asmoa da, Europako hainbat instituzioetara jun, patxosten batekin, eta pixka bat gutxienez, hau da, dagoena, esan, eta ber zer egiten duzuen, edo zer egin dezakegun. Zeren, klaro, hor, gero ikusten duzu, Rajoyren gobernuak ez duela Europako legedia betetzen, baina oso zaila da behartzea, behartze hori gauzatzea, ez? Badakigu, gero, klaro, hemen joku oso maltzurra dago, Rajoyek edo gobernuak ez du legea betetzen, eta gero badakite presoek joko dutela Estrasburgora, Estrasburga arrazoia emango die presoi eta kalera aterako dira, baina bitartean haien kondena ja luzatu da. Eta hor dago, joku zikina, ez? Gaurko urtebeteko ekitaldi honetan, hainbat jende bildu da zuen ekitaldira, eta izen esanguratsuak ere ikusi ditugu, bertan? Ez, kezareren beste ezaugarri bat da aniztasuna, eta ezberdinen arteko elkarlana. Horrela sortu ginen duela urtebete eta hilabete batzuk lehenago, eta gaur hain zuzen ere hori islatu nahi izan dugu. Hauetako lagun hauetako asko egon ziren Miribillako bideoan, eta bitartean gure ekitaldi batzuetara etorri dira, eta ez da egun bateko babesa izan. Gu badakigu hor daudela, eta gurekin bidaian jarraitzeko prest. Eta hain zuzen ere, gustatuko litzaigukena, datozen hilabeteotan da, aniztasun hori zabaltzea, gehiago zabaltzea. Zeren presoen afera eta bereziki momentu honetan preso gaixoen afera oso larria da, egoera oso larria da, eta horrek behar du elkarlan gehiago eta zabaltze gehiago. Adi-adi jarraituko diogu, eta zuk esan dezun horri ere azpimarra egin egiteko genioke, gaur bildu dela zuen ingurura jendean hitz ezagun asko, baina egunero lanean ari direla hainbat sarekide, eta horiek egiten dutela sare haundia. Adi, espero deu. Teresa, todo, eskerrik asko gurekin izateagatik, azkeneko azpimarra urtengoz? Bai, bueno, aberde urrengoan jarraitzen dugun eta berri on batzuekin ere, bai, eskerrik asko zuei. Zuri, gu oso pozik egon gara zugurekin egoteaz, eta etorri datorren urtean azpimarra baldin badago behitzat.